1-6-4, aquí lo tenemos. Jon Aizpuru, txapeldu. Eta bigarren sailkatu ere bat 7 lau dortxala. Zenbatera, 5 segundura, 42 kilometro eta gero. Jesus. Azte bukaera. Bigarren sailkatua bat 7 lau, Iban Pinuen Ruiz. Lehenengoa Jon Aizpuru. Koskotik, kontxe zango dizu zein den. 156 garren dortxala, ze gurekin daukagu. Bai. Jon Aizpuru. Zu burulako zean. Bai, askuitera. Jotatzea, zer, nola esplikatzeko zu 42 kilometro eta gero, 4 segundoko borrokan, ez? Zu batzatekan, hor itzala atzetikan, ez? Dema guztien, ez? Bai, azkenien 42 kilometro eta esprinian egiteare, aiatzearen niko hori dake. Neiko merito eko, pixo egin dut karrera oso eta oso ondo. Ezin lasai bukatu, Jon? Ez. Azken ginen esprinin bukatu bat. Ez etitzen da, irabazita gero? Uno posa handia eta hola, zaiz bat. Eske, laino baten gainu bezala. Eta, gustatu zaizu proba, eginda zen aukan lehen urtean? Ez, lehenengo aldia da, egiten ez dena eta oso polita. Bueltatuko zea? Bueltatu behar, Zorionak, disfrutatu.